Minan, Amets Arzallus, Ibrahima Balde. Ni Ginean sortu nintzen, baina ez Ginea Bisaun, ez Ekuatore Ginean. Bada beste Ginea bat Konakri duena hiriburutzat. 6 herrialderekin egiten du muga. 3 esango dizkizut, Senegal, Sierra Leona eta Mali, han gertatu nintzen sortzean. Ni fula etniakoa naiz, eta gure hizkuntza pularra da. Baina hitz egin nezake malinkez. Xuxuz ere moldatzen naiz. Ginean, 25 hizkuntza hitz egiten dira. Frantsesa ere bai, 26, hori ere badakit eskolan ikasi nuelako. Baina ni fula naiz, pularrez hitz guztia dakizkit. Xuxuz 1000 hitz baino gehiago, eta malinkez xuxuz baino pixka bat gutxiago. Frantsesez ez dakit zenbat hitz dakidan. Xuxu hizkuntzan ogia tami esaten da, eta aita baba. Malinkez ama na esaten da, eta mina dimin. Ni mundura ekartzean ama hilzorian egon zen, lodiegian nintzelako, eta odol asko galdu zuen. Pularrez odola yin-jan esaten da, eta mundua aduna. Nire erditzea Konakrin izan zen, aita han bizi zelako, baina sortu bezain laster herriskara itzuli ginen, Diankoira. Diankoi itsasotik urrun dago, eta Kankalabetik hurbil. Eskualderena izena Mamu da, eta prefekturarena Dalaba. Nian bizen izan nintzen 5 urtera arte amarekin. Aita euri garaian etortzen zen, martxoan, amari lurra lantzen laguntzera, eta nire atzetik beste 3 anai-arreba sortu ziren. Gure etxean 12 edo 13 behi genituen, eta nik amari laguntzen nion hoiek gobernatzen. Beste batzuetan amak hurbila bidaltzen ninduen, eta putzura joaten nintzen. Bestelako lanak ere egiten nituen, arropa garbitu eta bere ondoan egon. Gutxi gora bera hoiek dira, nik amarekin ditudan oroitzapenak. 5 urte nituenean, aita etorri zen bila. Aitak zapata saltzen zituen. Kalean saltzen zituen, baina zapatak etxekoak ziren. Etxea ez da korrika ibiltzeko lekua. Salmenta postutxoa gure etxetik 500 metrotara zegoen, mai txiki bat bide bazterrean. Han egoten zen aita egun osoan. Noiz behinka, norbait etortzen zitzaion eta hitz egiten hasten ziren. Lehenik etxeko zapatez eta gero diruaz. Orduan, aita oso pozik jartzen zen. Baina posa ez da gauza luzea. Eta diruaz hitz egin eta gero, 2 bambu zati ateratzen zituen maipetik, eta zulo txiki bana egiten zion bakoitzari. Zati bat aita gordetzen zuen, eta bestea erosleak eramaten zuen. Zorra zuloarekin lodiaren araberakoa izaten zen. Olako bambu asko zeuzkan aitak bere maiaren azpian. Esaten zuen, egun batean, zapatak utzi, eta txirula jotzen hasiko zela, baina zapatak saltzen segitzen zuen. Tarteka, otoitz egitera joaten zen, eta ni bakarrik gelditzen nintzen maitxoan. Jendea inguratu eta gure zapatei begira egotzen zen, baina nik ezin dizu saldu esaten nien. Zaharra ez dago hemen, haren zain egon behar dut. Nik ez nuen diruaren tonalitatea ongi ezagutzen, eta ez nekien paper bakoitzak zenbat balio zuen. Oso txikia nintzen, orduan zaharrena zain egoten ginen. Zaharra nire aita da. Mamadou Bobo Balde du izena. 5 urtetik 13 urtera arte, bizi izan nintzen aitarekin, Konakrin. 5etik 13ra, 8 zenbaki daude, baina Konakritik gure herriskara pixka bat gehiago gutxi gora bera 450. Bakarrik abiatzeko gehiegi, etxeko zapatekin ezin da inbeste ibili, hori esaten zidan aitak, ez nintzela iritsiko. Beraz, haren ondoan egoten nintzen gure bidea bazterreko maitxoaren ama ikusi gabe. Baina banuen lagun bat ni baino zarragoa, ni asko maite ninduena. Behar nuen guztia eskatzeko esaten zidan, batzuetan zapatak ekartzen nizkion, eta ematen zizkidan. Besteetan, jateko zerbait eskatzen nion, eta ekartzen zidan. Anaia txiki baten gizan zaintzen ninduen. Lagun horrek, Guta zuen izena. Behin, amari gutun bat idazteko eskatu nion, eta idatzi nuen.
Biak batera joan ginen Konakriko geltokira eta han beste norbaiti eman genion, herriskaraino eraman zezan. Ez dakit, bizikletaz joan zen edo autobusean, baina badakit iritsi zela. Distantzia ez da arazo gutun batentzat.